Nor, baldintza da subjuntibo, baldintza da subjuntibo, baldintza badakigu. Prestatu hiru suspentso. Bai? Zer? Badirudi gaur movida gongo dela. Kaixo ikasleak. Azkenean etorri zara, Zuzendu dituzu gure iderlanak. gehiegi itxaron dugu. Horri buruz hitz egitera nator. Zutara botako nituzke. Zer? Zuen idazlanak egia entzun nahi duzu? Kakamo kordo handi bat dira. Adi esaten duzunarekin. Klasean ez didazue kasurik egiten eta orain azterketak gainditu nahi duzue? Penagarriak zarete. Ez duzue, ez da ametsetan ere aprobatu. Nik ez nuke barre egingo. Urteak daramatzat euskaltegian lanean eta sekula ez dut hain idazlantzarrik irakurri. Nire denbora zakarrontzira bota dudala sentitzen dut. Alprojak galanta zarete. Guztia ikusi dut, zorrotzegia zara. Zuk ezakizu nor naizen ni. Baina, nor de Montrezarazu? Ezin duzu imaginatu. Jokin Azkue naiz. Abeko zuzendaria. Zuzendaria bazara, zuretzat ikasle guztiak. Barkatu, azkenean lau suspentso dira.